Hasieran basoa zen, eta ingurune horretan lehen gizon eta emakumeak sortu zirenean arrisku ugari zituzten. Txikitatik basoa etsai bezala ikusten ikasi dugu horregatik. Gure beldur guztien sorburua izan da. Sutondoan kontatu ditugun istorio guztietan alasi transmititu dugu, belaunaldiz belaunaldi, ipuinez ipuin. Baina munduan zorionez denek ez dute istorio berbera kontatzen. Guretzat, oiana bizitza da. Natura kornitzen gaitu eta guk natura errespetatzen dugu. Duela 1000 urtetik, urte askotatik errespetatu izan den lotura da. Naturaren aurka borrokatuz sortu dugu gure zibilizazioa mendebaldean. Horretan oinarritu dugu aurrerapena. Baina zer da aurrera egitea? Esan nahi dut, eraiki dugun kontsumoaren megarrepide erraldoi honetan, aurrera goaz? Guk ez dugu hirietatik edo kanpotik datozen azpiegituren garapenik behar. Batzuontzat amesgaizto iturri dena, etorkizuneko amets da besteentzat. Beraz, jatorrizko beste herri batzuekin partekatu nahi dudan zerbait da. Gure kultura baloratu dezagula eta egunen batean bizitza honetan proposatu ditugun helburu guztiak lortuko ditugun itxaropenari eutsi diezaiogula. Ez dakit zuk entzule, baina nik ziurtasun baino zalantza gehiago ditut gure garapenak daraman norabideaz. Entzun dugun emakumeak aldiz, itxaropenez eta ilusioz hitz egiten du. Ezarria zaigun norabide nagusitik ateratzen den bide alternatibo bat duelako. Zatoz nirekin eta eman ditzagun elkarrekin lehen pausoak norabide horretan. Maialen Bikondoa naiz, eta hau Defensoras Ekofeministas da, Medikos Mundiren podcasta. 5. atala, oian bizia. Aurreko atalean egon ginen leku berera itzuli gara, Saraiakura, Ekuadorreko Amazoniara. Hilda Santiren lekukotza entzun ahal izan genuen orduan, eta Saraiaku mundu mailan zergatik den ezaguna jakin ahal izan genuen. Nondik datozen garbi izanik, nora jo nahi duten ezagutzera etorri gara gaurkoan. Beste emakume aktivista baten ahotik. Egunon. Bai, barkatu atzerapena. Nik eragozpen bat izan dut. No te preocupes. ¿Qué tal estás, preciosa? Asteburu honetan minga orokor bat izan dugu. Guztien artean komunitatea lantzen dute bideak garbitzeko. Minga dionean auzolana ari da, Saraiakun gobernu sistema autonomoa baitute. Oso parte hartzailea dena, eta jakina lan komunitarioak ere barruan sartzen dira. Igual, si quitas la cámara, puede que vaya mejor. Kamara kenduko dut. Me encanta verte, pero digo, igual de esa forma entra la línea de internet más en el audio que en ambas cosas. Komunikazioa ez da beti erraza oianean. Naiz eta aurrekoan, Hildak esan zigun bezala, teknologiak asko aurreratu duen han ere. Entzuten didazu? Bai, hobeto. Ahora se te escucha súper bien, ¿eh? Bai? Sí. Entonces no hay ningún problema. Orduan ez dago arazorik. ¿No? Si sigue así. Nire lankideek lehendik ezagutzen zuten gaurko gonbidatua. Eta nabarituko zenutenez, podcast hau grabatzeko luzatu dugun komunikazio ariaren 2 muturretan pozpozik zeuden berriz topatzeaz. Eta zuk ezagutu nahi alduzu natura babesteko borrokan ari den aktivista hau? Nire izena Mireia Ualinga da, Saraiaku jatorrizko herrikitsuako emakumea naiz. Ekuadorko Amazoniar eskualdearen hegoaldean dago. Gaur egun, Saraiaku herriko gobernu kontseiluko kide naiz. Gure lurraldeko monitoretza eta kontserbazio arloetan bereziki lan egiten dut. Aurreko atala entzun bazenuen, izango duzu Saraiakuren berri, baina bada ezpada. Saraiaku herriak 55 urte daramatza antolatuta. Saraiakuren konstituzio juridikoaz geroztik. Antolaketa prozesu honetan zehar, borroka eta erresistentzia izugarria bultzatu ditugu gizarte antolaketa indartzeko. Izan ere, kultura politikaz gain, ingurumen, lurralde eta hezkuntza politikoa ere bada gure herriaren bizimodu ona hobetzeko. El buen vivir de nuestro pueblo.
Saraiakuko lurraldea, 154.700 hektarea ingurukoa da. 185 baso primarioa da, eta biodibertsitatea handia du. Baina Saraiaku mundu osoan ezaguna bada, nazioarteko epaitegietaraino eraman zuten euren borrokagatik da. Era berean, 2002an, CGC konpainia sartu zen Saraiakuko lurraldean. Eta gure lurraldeko arauak hautsiz, kontsultarik gabe sartu ziren herri indigenei galdetu gabe. Lurralde horretan horrelako hondamendiak egitera etorriko zirela jakinarazi gabe. Baina Saraiakuko herriak, gizon eta emakumeen artean duen antolamenduari esker, bidezko justizia lortzera iritsi gara. Entre hombres y mujeres hemos llegado a obtener una justicia justa, pero hasta la actualidad gaur egun ere Ekuadorko gobernua gezurretan ari da. Herri indigenei horrelako jarduerak egin aurretik kontsultatzen gaituztela diote lege batzuekin. Tenemos que estar que ellos nos consultan para hacer estos tipos de actividad, pero es mentira. Baina gezurra da. Haiek ez diete inoiz herri indigenei galdetzen lurraldeetan estraktibismoa egitera sartzeko. Es un problema. Lehen aipatu dudan bezala, epaitegietara eraman zuen euren borroka Saraiakuk, eta baita irabazi ere. Ekuadorreko gobernuak atzeragin behar izan zuen euren lurraldean petrolioa ustiatzeko zituen asmoetan. Kasu horretan, arrazoia eman bazieten ere, badakite une oro erne egoten jarraitu beharko dutela. Oian edo baso tropikalen kontserbazioaren aurrean, Ekuadorko estatuak konstituzioan finkatuta dauden naturaren eskubideen arabera babesa eman behar du. Baina eskubide horiek bortxatuak dira. Ez bakarrik Saraiakun, oraindik borrokan jarraitzen duten beste herri batzuetan ere bai. Estatuak bortxatu egiten ditu baliabide naturalak ustiatzen dituenean, jatorrizko herriei aldez aurretik galdetu gabe. Naturaren bizitza erabat ondatuz. Dejando en devastación total la vida de la naturaleza. Herrialde honetan bizitzen ari garen errealitate latza hori da. Legeek naturaren oinarrizko eskubideen urraketa iraunarazten dutela. Saraiakuko emakume gisa, naturaren defendatzaile gisa, gure oiana kaldetzen duen edozein jarduera mota baztertzen dugu. Que también contribuye a la regulación del ciclo de carbono. Saraiakuren jarreraren ezaugarri bereizgarrietako bat zera da. Ez dute euren buruan soilik pentsatzen. Euren hitzetan eta ekintzetan beraien antzeko egoeran dauden gainontzeko herriak dituzte gogoan beti. Inguruko herrientzat oso garrantzitsua da bat egin ahal izatea guk ditugun baliabideak defendatzeko. Horren mende gaudelako. Horrekin elikatzen garelako. Emakumeek rol garrantzitsua betetzen dute herri indigenetan. Lurretik datorren produktuetatik jaten baitugu gure lurraldean. Beraz, dei bat egingo nieke jatorrizko herriei. Erauzketa enpresa hoiek engaina ez ditzaten. Izan ere, erakunde hezitzaile handiak eskaintzen dizkiete. Ustez, herri indigenen osasunean, aurrera bidean eta garapenean lagunduko dutenak. Guk ez dugu hirietatik edo kanpotik datozen azpiegituren garapenik behar. Badugu nahikoa hemen. Badugu medikuntza gure lurraldetan. Badugu hezkuntza propioa, Sumakaorako. Hau da, indigenen lurraldeetan ondo bizitzeko. Beraz, jatorrizko beste herri batzuekin partekatu nahi dudan zerbait da. Gure kultura baloratu dezagula. Eta egunen batean, bizitza honetan proposatu ditugun helburu guztiak lortuko ditugun itxaropenari eutsi diezaiogula. Aurreko atalean aipatu genuen bezala, Saraiakuko ordezkariek 2015ean Pariseko klimaren goi bilerara proposamen bat eraman zuten. Kausak satxa, oian biziduna. Saraiakuko herri gisa, badugu bizi proposamen bat. Kausak satxa, oian biziduna. Nazio mailan ere ingurumen ministerioarekin landu dugun proposamen bata. Gure lurraldeak babesteko eta kontserbatzeko. Eta proposamen hau gobernuaren aldetik emaitza ona lortzen badugu, ez da Saraiakuko herriarentzat bakarrik izango. Beren eskubideak lurra eta bizitza defendatzen dituzten jatorrizko herri guztientzat izango da.
La propuesta de Causak Sacha. Causak Sacha proposamena duela 10 urte lantzen ari den proposamena da. Eta bizi proposamen horrekin hasi gara lanean. Oian biziduna da, eta guk Sarayakuko herrian izan nahi dugun dekretua da. En el pueblo de Sarayaku, discúlpame. Barkatu, hemen zaratak ari diren oilar batzuk dabiltza. Están cantando mucho acá. Antza denez, oilar batzuk zarata ateratzen ari dira atzetik, guk ez ditugu entzuten. Sentitzen dute, ez dituzu oilar batzuk somatzen? Ez dakit atzealdean entzuten dituzun? En la grabación no se escucha. Ay, ya, ahorita está pasando algo, perdón. Barkatu pixka batean. Tranquila. Ya, perfecto. Ya pasó toda la bulla. Gurean ere, oihartxoen zaratarekin ohituak gaudela esateko tentazioa izan dut, baina isildu egin naiz. Mireiak Causak Sacha proposamena azaltzen jarraitu baitu. Consiste en Lurralde espazioak eta oian bizidunean bizi diren izakiekiko harreman espirituala zaintzean datza. en la selva viviente. Entonces, como pueblo de Sarayakuko herri gisa, lurralde sakratu hoiek baliabide naturalen erauzketa jarduerarik gabeko eremu izendatu nahi ditugu. Petrolioa lur azpian utziz. Sarayaku herriak duela 10 urtetik ona bultzatu duen bizi proposamena da. Ha venido impulsando desde hace 10 años. Proposamen hau Sarayaku herriarentzat izateaz gain, inguruko beste herri batzuentzat ere izatea nahi dugu. Haiek ere horrelako proposamenak izan ditzaten, beren lurraldeak babestu ahal izateko. De propuesta para poder proteger sus territorios. Sarreran aurreratu dizuet, guk naturarekin dugun harremana eta Sarayakun dutena oso ezberdinak dira. Como pueblo de Sarayakuko herri gisa, gure oiana babesten dugu, oianeko izakien bizigunea delako. Harekin konektatzen gara, eta elkarrekin erlazionatzen gara. Izate bakar bat gara. Horrela kontsideratzen dugu geure burua. Gure egin beharra eta eskubidea, Sarayakuko herri gisa, gure lurraldeko eremu handiak babestea da. Eta era berean, gure herrian bizitzaren zentzua duen guztia babestea. Tiene el sentido de la vida en nuestro pueblo. Guretzat bizirik dagoen guztia, gure antzekotzat hartzen dugu pertsona gisa. Horrek esan nahi du, lurralde espazioak eta oianean bizi diren izakiekiko harreman espirituala zaindu behar dugula. Eta lurralde sakratu hoiek baliabide naturalik gabeko eremu izendatu. Libre de extracción de recursos naturales. Gure petrolioa lur azpian utzita. Sarayakuko herri gisa dugun proposamenetako bat da, oianeko bizitza osoa ukigabe mantentzea. Lurralde hoien jabe garen heinean. Como dueños de estos territorios. Jarrera hau bultzatzen duena kontzientzia ekologikoa dela esango genuke agian hemendik, baina zerbait gehiago da azpian dagoena. Neurri batean, espiritualitatea dela esan genezake. Para los pueblos originarios. Jatorrizko herrientzat eta Sarayaku herriarentzat, landarerik txikienetik izaki gorenetaraino denek dute bizia. Guk uste dugu haien antzekoak garela. Zuhaitz handiek, zuhaitz sakratuek badute jabea. Gure antzeko pertsonak dira. Beraz, guk naturarekin dugun harremana gauza berezia da. Guk natura errespetatzen dugu. Ark, elikagaiak, osasuna eta sendagaiak ematen dizkigulako. Gizakiaren eta naturaren arteko erlazioa da. Izaki bizidun guztiak, kontziente garela eta berdintasunez bizi garela uste dugu. Naturak hornitzen gaitu eta guk natura errespetatzen dugu. Duela 1000 urtetik, urte askotatik errespetatu den lotura da. Es una línea que se ha venido respetando desde hace milenios de años. Ekuadorreko gobernua aintzinako lerronetara ekarri nahi dute Sarayakun. Baina, garapen megaproduktibistaren errepidetik ateratzea ez da erraza antza denez. Hau nazio mailan lantzen ari gara. Nacional, el Gobernuak dio jatorrizko herrien aldeko proposamena emango digula. A favor de los pueblos originarios, pero Baina denbora asko hartzen dute erantzuteko. en responder. Baietz diote, baina sinaduraren epea luzatzen dute. Orduan atzeratu zoa. Honek esan nahi du, beraiek ez dutela sinatu nahi. Badakitelako baliabideak indigenen lurraldeetan daudela. Petrolioa, egurra, mehatzaritza, besteak beste. Lantzen ari den proposamena da, eta espero dezagun, datozen urteetan sinatuko dutela. Nos firmen.
Ez da denboran atzerapen kontu bat soilik. Gobernuari egiten dioten kritika haratago doa. Sakonagoak dira euren ezinegonaren arrazoiak. Gobernuak ez ditu jatorrizko herriak kontuan hartzen. Ateratzen dituen baliabide guztiak hirietara bakarrik doaz. Onurak beraientzat baino ez dira. Oraindik borrokan dauden jatorrizko herri batzuek baliabideak eskaintzen dituzte, eta ez dute onurarik ordainetan. Ez osasunean, ez eta hezkuntzan ere. Lurralde indigenetan abandonatuak gara. Ez gaituzte kontuan hartzen. Baliabide naturalen bat ateratzera datozenean bakarrik. Baino ez digute kontsultarik egiten herri indigenoi gure lurraldeetan horrelako jarduerak egiteko. Indar armatuekin etortzen dira. Lurraldeetan sartzen dira. Emakumeak hiltzen dituzte. Haurrak. Mehatxu egiten dute. Beren etxeak eranzten dituzte. Bizi izan dugun eta ikusi dugun zerbaita. Ondo dakite hori Saraiakun. Duela ez asko pairatu baitzuten beraien herrian. Herri indigena batzuk bizitzen ari diren errealitatea da. Eta gu ere bortxatuak izan gara, 2002 urtean, Petroleras AGC enpresarekin gure lurraldean galdetu gabe sartu zirenean. Orduan herri gisa indartsu aurre egin genien, eta erabaki irmo hartu genuen enpresa hori bidaltzeko. Beste behin esango dut, Saraiakun plantamenduan gehien harritzen eta arakartzen duen ezaugarria esku zabaltasuna da. Ez dute euren buruan soilik pentsatzen. Ez dira euren lurraldeagatik bakarrik borrokatzen. Kontzientzia globala dute. Gu guztien onerako ari direla konturatzen dira. Gobernukoek uste dute gu ez garela existitzen. Baina hemen gaude. Natura den azken baliabidea salbatzen ari gara. Gaur egun mundu osoan krisi klimatiko bat bizitzen ari gara eta krisi hau gogor kolpatzen ari da. Azkar dator. Jatorrizko herriak hemen gaude gure oianari eusten. Oksigenoa hornituz, karbonoa erregulatuz. Ez dira konturatzen zein arriskuari den hurbiltzen. Baliabide naturalak ustiatzen jarraitu nahi duten bitartean. Pena da gobernuaren aldetik, gure gobernuaren aldetik, ekintza zehatz eta azkarrik ez hartzea, jada bizitzen ari garen krisi klimatikoa salbatzeko. Beroa jasanezina da herri indigenetan. Leku batzuetan, haziek ez dute uzta ona ematen. Lehortzen ari dira. Eta beraz ekitea tokatzen da. Baina ahots minoritario batek ezin du. Ezin du mundu mailan eraginik izan. A nivel mundial. Entonces es un caso muy delicado. Oso kasu delikatua da, eta aldi berean guztion konpromisoa da beste era batera jokatzea. Pentsamenduz aldatzea, eta baliabideak babestu ahal izatea. Hau da herri indigenetan bizi den errealitatea. Erakundeek edo gobernu nazionalek gutxiago hartzen bai gaituzte kontuan. Tomados en cuenta por parte de las organizaciones o por parte de los gobiernos nacionales. Etxipenak ez ditu gerarazten ordea. Borrokan jarraitu bar dutela badakite. Izan ere, oso interesgarria egin zaidan beste gogoeta bat jartzen dute mahai gainean. Saraiakun gaur egun daukaten askatasun maila ez zaie zerutik erori. Beraiek irabazi dute euren ahaleginarekin. Es una lucha que ha sido Borroka honek hamarkada luzeetan dirau eta gure ekinari esker lortu dugu gure lurraldea erauzketa jarduerarik gabe izatea. Libre de toda actividad extractiva. Lanean jarraitzen dugu arazoiek gure lurraldeetara hurbil ez daitezen. No se acerquen siempre a nuestros territorios. Es algo que no hemos conseguido como cabe de decir de la noche. Hau ez dugu gauetik goizera lortu. Una lucha que hemos venido haciendo. Borroka hori duela urte askotatik hasi zuten gure aitona amonek. Gaur egun ere bakean atxeden hartzen duten gure arbasoek. Badira gazteak, haurrak, gure lurraldean libre gaudela uste dutenak. Gure baliabideak lortzeko askatasuna dugu. De obtener nuestros propios recursos
Hala nola medikuntza, naturaz hornitzen gaituena. Hezkuntza ere bai, Saraiakuko herri gisa dugun hezkuntza propioa. Gizon eta emakumeen artean, guztien artean batera landu izan den zerbaita. Beraz, denon artean irabazitako zerbaita. Gure lurraldea erauzketa jardueretatik libre mantentzeko. Libre de toda actividad extractiva. Gera gaitezen une batez erresistentziaren puntu honetan. Antolaketa eredugarria dute Saraiakun. Komunitatearen parte hartzea bermatzen eta sustatzen duena. Eta arlo horretan, naturaren babeserako hainbat eta hainbat borroketan bezala emakumeek protagonismo nabarmena dute. Emakumeen erakundeak Kurin Ilanbi du izena Saraiaku herrian. 13 urtetik aurrera, 13 urtetik, 80 bitarteko emakume guztiak daude erakunde horretan. Ya forman parte de esta organización de mujeres. Es una asociación. Gure herrian kultura sustatzen duen elkartea da. Jarduera guztiak mobilizatzen dituen erakundea da. Erakunde horrek beste emakume batzuei laguntzen die, beren burua indartzeko. Izan daiteke zeramikan, ikasketetan, medikuntzan, gure herrian dauden jarduera ezberdinetan. Erakunde honek beste emakume batzuk bultzatzen ditu hainbat jardueretan treba daitezen. Como por ejemplo, para que sean unas parteras. Emagin izan daitezen, sendagile. Excelentes también, que enseñen a otras mujeres a elaborar. Zeramikak egiten irakats diezaioten beste emakume batzuei, edo txakretan ere izan daiteke. Bateratua da antolakundea. Elkarrekin lan egiten dugu. Batzarrak edo bilerak daudenean, denok elkartzen gara, erabaki bakarra hartzeko. Hainbat emakumeri berdintasunean mesede egiten dien erakundea da. Inor ez da beste inor baino handiagoa. Ez da txikiagoa ere. Saraiaku herriko emakume guztien alde lan egiten duen erakundea da. Mireiaren hitzetan sentimendu gozo bat nabaritzen da. Konturatu zara, arazoak arazo, gauzak ondo egiten ari direnaren kontzientzia bat. Herri osora zabaltzen den postasun bat. Saraiakuko emakumea naizenez, lehenik eta behin harro sentitzen naiz bertakoa izateagatik. Gure posizio irmoa mantentzeagatik. Gure lurraldearen barruan autogobernu bat izateagatik. Jarduera guztia, hartzen den edozein erabaki, batzarretan eztabaidatzen dugu. Saraiakuko emakumea naizen aldetik, harro nago nire jatorriaz. Arbasoen odola nire zainetan eramateaz. Haiek egunen batean nahi izan zuten guztia adierazi ahal izateaz. Eta gaur egun, aitona monek zuten ideologia bideratu ahal izateaz. Amets hori lantzen ari gara, eta emakume gisa eta gazte gisa sentitzen dut, aitona monei eskerrak eman behar dizkiedala. Egun batean, Saraiaku herria, ukiezina izatean aizuten pertsona guztiei, lortu baitugu. Beraz, bete den ametsa da, naiz eta betetzeke dauden herri gisa eta emakume gisa ditugun beste helburu batzuk ere. Ametsak aipatu ditu Mireiak oraintxe. Aurrean duten bidean, denaz da gozoa ordea. Amets gaiztoak ere ugari dira. Ni asko kezkatzen hau herri indigenen etorkizunak. Inongo zentzutan mesederik egiten ez diguten eta inolako babesik ematen ez diguten gobernu hoiekin. Beraz, beldur naiz datozen urteetan, agian beste herri batzuetan, dauden beste baliabide batzuen artean, zuhaitzak mozten hasiko diren, petrolioa eta egurra saltzen hasiko diren. Militarren indarrarekin, gobernuaren indarrarekin, lurralde indigenak suntsi ditzakete. Beraz, beldur handia da hurrengo urteetan, datozen urteetan, gobernua gure lurraldeetan sar daitekela. Pena da horrelako etorkizuna irudikatzea. Herria nahien artean elkartzen ez bagara, oso zaila izango da gure ahaleginek fruitua eman alizatea. Batasun eza, hori da Mireiak gehien kezkatzen duen faktoretako bat. Ongi baitaki indartsuek hori baliatzen dutela ahulenen aurka. Historiak, zoritxarrez, horren adibide ugari ditu.
Nire beldur handiena hori da. Estraktibismoa egiten ari diren herri batzuetan, euren kultura, hizkuntza, lurralde horretan dagoen guztia desagertzear egotea. Nire beldurrik handiena hori gertatzea da. Eta ez aritzea denon artean lankidetzan, lehen aipatu dizudan proposamenarekin. Gauzak satsaz ari da, noski. Oian bizidunaz. Que nos den luz verde. Espero dezagun guri ere argi berdea ematea beste herri indigena batzuei lagundu ahal izateko. Gure sustraiak sendotzeko onura dela uste duten pertsona batzuei pentsaera aldatzeko. Kanpoko hirietako ohiturak ekarri ordez. Pena da, herri batzuek horrela pentsatzea, baina gu prest gaude laguntzeko. Pentsamendu hori aldatzeko. Oianeko bizimoduaren garrantzia eztabaidatzeko. Baliabide natural guztiak ematen baitizkigu guri, bai medikuntzan, bai hezkuntzan, bai beste alor guztietan. En todo. 2012an Ameriketako nazioarteko epaitegian lortu zuten garaipenak mundu mailako sona eman zion Saraiakuri. Horregatik, euren borroka munduko beste herrialdetan zabaltzea ere posible ikusten dute. Erabakiak hartzen diren joko zelaia globala dela ondo baitakite. Nire ustez, beste herrialde batzuen artean ere batera lan egin beharko genuke. Herri indigenen ahotsak entzun beharko genituzke. Beste indargune bat izango litzateke. Gobernu batzuek garrantzitsuak direlakoan, haien artean bakarrik eztabaidatzen dute. Eta ez dituzte kontuan hartzen herri indigenak. Beste herrialde batzuekin partekatu genezaken pentsamendu mota bat ere badugu. Ekuadorren ez ezik, beste herrialde batzuetan ere gertatzen ari da hori. Beste herrialde batzuetako, beste herri indigena batzuekin. Beraz, indarrak batu edo elkarrekin lan egin genezake. Indigenen lurraldetan ditugun azken baliabideak babesteko. Herri indigena guztiak elkarrekin hitz egitera gonbidatuko nituzke. Zein mekanismo erabil dezakegun ulertu ahal izateko? Zer alda dezakegun gobernuek entzun gaitzaten, modu bateratu horretan eztabaidatu ahal izateko, gure ahotsak altxatzeko, entzunak izan daitezen. Izan ere, gobernuak ez dauden ekitaldietan bakaude eta haiek erabaki handiak hartzen badituzte, ez gaituzte inoiz kontuan hartuko. Bidaiaren amaierara iristen ari gara entzule. Amazoniako oianean zehar ibili gara, baina ez dugu beldurrik sentitu. Ez oianeko biztanleen aldetik behintzat. Bizirik irauten duen eta bizirik jarraitu nahi duen komunitate miresgarria ezagutu dugu. Eguzkia zuaitz erraldoien atzean ezkutatu aurretik azken oihu bat jaurti diguna. Nire mezua izango litzateke gizakiok mehatxu larri bati aurre egiten ari garela. Eta elkarrekin lan egin behar dugula oiana babesteko. Mundu osoari onura eskaintzen dioten jatorrizko herrien bizitza babesteko. Elkarrekin lan egin dezagun, gure planeta salbatzeko. Para lograr salvar nuestro planeta. Bagoaz Saraiakutik. Triste baina irakaspen ugari, eta gure galderei erantzun bat edo beste jaso izanaren sentipenarekin goaz. Oianarekin eta naturarekin beste modu batera harremantzea posiblea dela eta beharrezkoa dela ezagutu dugu. Eta batez ere, jende zoragarria ezagutu dugu. Urrengoan Saraiakura ekarri behar duzu laguna. Argi eta garbi. Nik uste gogoa duela, Bai, tira, besarkada handi bat. Txao, zaindu zaitezte. Ekintzaileko feministak podcastaren urrengo atalean, beste emakume ausart gehiago ezagutuko ditugu. Urrengora arte. Defensoras ekofeministas, Ulu Mediak Medicus Mundi Gipuzkoa eta Medicus Mundi Arabarentzat ekoitzitako podcast bat da, garapenerako Euskal Agentziaren laguntzaz finantziatuta. Grabaketa eta soinu diseinua Lasarteko Ulu Estudioetan egin dira. Gustatu bazaizu, arpidetu eta zabaldu zure komunitatean. Agur! Ei, entzun hori. Ulu Media.